Gaur, Arabako egoitza pribatuetako sektoreko langileen bigarren greba eguna izan dugu hilabete hontan, 23 eta 24 sektorean. Mahaia osatzeko 3 urtez egon ziren borrokan langileak. Mahaia osatu zanetik 2 urte baino gehiago igaro dira. Langileak etengabe grebak eta mobilizazioak burutzen egon dira. Patronalaren partetik inongo hurbilpenik ez dalako egon, eta instituzioen partetik ere salatzen dugu gaur ez dutela bere euren gain hartzen deukien erantzukizuna sektore honen langileen lanbaldintzak hobetzeko. Hortaz, borrokan jarraituko dugu, interpelazioak Aldundira eta patronalei egiten diegu berriro ere, eta jakin behar dute euren partetik mugimendurik ez dagoen heinean gu borrokan jarraituko dugula. Adinduen egoitza pribatuetako langileak, langile publikoak dira, eta errekonozimendu horren bidean labek borrokan jarraituko du.